Gaurko bideon, aspaldiko partez, liburu bati buruz hitz egin nahi dizuet. Xavier Etxaniz Rojoren Waterloon galdutakoak. Liburu hau 2016-en argitaratu zen, Erein argitaletxearekin, eta azaleko irudia Asier Beltzarena da. Xavier Etxaniz Rojo Trintxerpen jaio zen, 1971-en, eta hortaz aparte, bi datu garrantzitsu esan nahi dizkizuet. Lehenengoa da AEKako irakasle dala, edo bueno, hori jartzen du behintzat liburu honen hasieran, ez dakit, igual denan kasgora jarri duen pandemia honek eraginen bat izango zuen bere lanpostuan, ez dakit, baino hala gertatuko balitz ere iruditzen zait euskera irakasle izatea Xavierrek barru-barruan daraman zerbaitala, edo hori ulertzen dut behintzat liburu honekin. Eta bigarren datua da Xavierrek pipa erretzen dula. Ez dakit oso ondo zergatik, baina esango nuke datu hau garrantzitsua dala, ze bere argazkiren bat bilatzen baldin badezue, erditan pipa ahoan dula agertuko da. Liburuan bertan jarrita daukan argazkian ere, alaxe agertzen da. Orduan, Xavier, ba, zuretzat hau garrantzitsua baldin bada, nik bazpare, hemen botatzen dut. Eta bi datu hauek esan da, hitz egin dezagun liburuari buruz. Liburuak 241 orri ditu, irakurtzeko moduko letra tamaina txukunean idatzita dago, eta nahiko motzak dian kapitulutan antolatuta dago. Nei orokorren oso erresagintza ait irakurtzeko, interesgarria iritu zait eta asko gustatu zait. Eta zeri buruz da liburua ze kontatzen du? Ba bueno, irakurriko dizuet liburuan atzekalden dagoen zatitxo hau, zeneri behintzat laburpen modura edo amugisa asko gustatzen zait. Bakarne oi bezala esnatu da. Oi bezala, Bakarnek lan egitera joan behar du AEKak Irunen daukan euskaltegira. Alabaina, Bakarne ezin da hoetik altxatu. Ez daki zergatik. Eta ez daki zergatik bere atzak, atzo ezurra ragizkoak zirenak, berunezkoak diren gaur. Jakin nahiko luke, baina ez daki. Altxatu nahiko luke, baina ezin du. Altxatuko litzateke, baldin eta bere gorputzeko eskuinalde osoa berunezkoa ez balitz. Bakarnek oraindik ez daki, iktus batek Hiroshimako bomba nuklearraren tamainako sarraskia egin duela bere neuronen artean. Eta are, Bakarnek oraindik ez daki, iktus horrek bere lan hizkuntza lapurtu diola. Zer dio isiltzen denak, isiltzen denean, kantatzen zuen Mikel Laboak. Zer dio euskara galdu duen euskara irakasleak isiltzen denean, galdetzen digu Xavier Etxaniz Rojok novela honetan. Neri pertsonalki, azkenengo esaldi hori bakarrik, ja liburua irakurtzeko nahikoa motibo iruitzen zait. Hizkuntzak gure artean komunikatzeko eta elkar ulertzeko tresnak dira. Bai, baino nahi iruitzen zait, oi baino askoz ere gehiago badiala, eta hori da liburu hontan ikusi detena. Hizkuntzak gure identitatea eraikitzeko tresna garrantzitsu dira, komunitatea osatzeko balio dute, edo inguruan daukagun mundua modu batetara edo bestera interpretatzeko balio digute. Eta euskaldun elebidun edo eleanitz bezala, pixka bat aspertutan hau hizkuntzak gure artean komunikatzeko tresnak diala entzuteaz. Ze esaldi pixka bat tramposoa iruditzen zait, beti jokatzen dulako hizkuntza erraldoien mesedetan. Hizkuntzak elkarren artean ulertzeko tresna direnez eta denok ulertzen dugunez, adibidez gaztelera, ba gure elkarrizketa, hitzaldi edo bilera hau gazteleraz egingo dugu, ezta? Ba ez, hori trampa da, ze denok ulertzen dugun hizkuntza bat baldin badago da beste hizkuntzen gainean jarri delako hizkuntza hori. Eta eske denok ulertzen dugu beti ereko horrekin jarraitzen baldin badugu, beti jarraituko dugu besteen gainetik hizkuntza hori bera jartzen. Eta zentzu hortan, liburua irakurri nuenetikan gauza bat egiteko gogokin egon naiz. Ez dut egingo, ze gaixotasunak eta olako gauza larriak, ba ez ditut arinkeriaz tratatu nahi, baino bai pentsatu dut, hori ez, ba norbaitek, bueno, ba gazteleraz denok ulertzen dugunez, gazteleraz egingo dugu, esaten duen kasu batean, liburu hontako protagonistaren lekuan jartzea eta esatea, barkatu, eskeniko hain dela hilabete batzuk, iktus bat izan nun, eta euskera bakarrik ulertzen dut, eta euskaraz bakarrik hitz egiten dut. Hau da, benetako ezintasun batetik eskatzea euskeraz egiteko, ez? Benetako euskaldun ele bakar bezala. Zuk ez dakizula euskeraz? Bueno, nik ez dakit gazteleraz, egoera berdinen gaude. Batzutan ja, nekagarria egiten da zerbait euskeraz egiteko eskatzea edo aldarrikatzea, jendeari argumentatuz, konbentzituz, ez, ba, betiko, bueno, baino gazteleraz ere baldin badakizu, ze kostatzen zaizu, horri erantzun behar izatea. Hoixe, ba, behingoagatik bestearen baldintza berdinetan jokatu nahi nuke. Ele bakarra zehala? Oso ondo, ni ere bai, eta eskubide berdina komendauzkagu, ez da? Ba, ale. Esan bezala, ez detingo, errespetu handiegi ematen ditelako gaixotasunak eta olako kontuk harinkeriaz tratatzeak, baino gustatuko litzaiake egoera hoi ikustea. Eta nere burutazioa zuekin konpartituta gero, ba bueno, berriz gomendatu nahi dizuet Xavier Etxaniz Rojoren Waterloon galdutakoak liburua, eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!
Badauka teoria bat Xabierren piparen inguruan, badazpada hemen bukaeran sartu nahi dut, ez detelako bombo gehiegi eman nahi honekin, baino esango nuke Xabier Olentzero dela. Urte guztin zehar gure artean ibiltzen da normaltasunez, eta pipa hori dauka, ba, gino moduan, bale, ba, baten batek deskubritzen baldin badu, ba, Olentzero ezagutu duen ilusio horrekin bizi dadin. Ez dizut eskatuko hau konfirmatzeko ez gezurtatzeko, Xabier, hemen uzten dut teoria.